Aurreratu dizu egun bezala, gaur Agurretxe beste filma estreinatuko da Euskal Zinemaren galan, eta hementxe ditugu bi zuzendariak, Asier Altuna, Telmo Esnal, barrez katatzatozte, gogotxe zatozte. Bai, go handixa dauko ya pelikula erakusteko jendia, ez? Eta, bueno, gaur, gaurko proizinuan ikusten festa handi bat izango dala, ez? Baita horre Txepe, ez? Jose Maria Lara Txepe omentzen dute, eta, bueno, bueno, politia, justo egun hortan, estreno egunean, ba, inbeste lagundu digun, ba, produktorea berakin hasi ginean, eta hori dana egiten du nik uste gaurko ba, festa hori berezixa izatia, ez? Ba, dut irudipena luzatu eginen dela. Eduki asko ditu luzatzeko festak. Ba, seguruena, bai, gero festa egongo da gainea, osea que... Bai, egia da, bera komentatu duna eta oso polia da, ze gutako asko, ez gu bakarrik, gutako asko pelikulan parte hartu dutenak, etxe beste pelikulan, berarekin hasi ginen, labur metraiak egiten, eta pertsonai oso berezia da Euskal Zinean, eta Aupatxe besteren ekoizlea izan zen baitare, eta nolabait borobiltzen du, ez? Amala urte hasi ginen lehenengo luzemetraia egin genuen, Aupatxe beste, amala urte beranduago izan du aukera berriz ere egiteko pelikula berri bat famili berdin horrekin, eta egun berean, estrenatzen den egun berean, berari saria ematen zaio. Hor da nik uste, egun politia dela, bukaerako parranda politia izateko baitare. Bihar galdetu beharko nizuek, ea zer moduz, baina bueno, lantaldeak ikusi aldu, Agurretxe beste? Bai, egin genuen duela pare bat egun pase bat. Egia da lantalde gehienak ezagutzen zuela gidoia eta sorpresarik ez dagoela. Ta gozatu zuten, pelikula ikusten, eta bide batez sartu genuen sekula, oza, ez erretzekien jendea, eta gozatu zuten, eta harrera nahiko nahi izan zuen pelikulak, eta horrek pixkal lasaitu zaitu. Baina, bueno, gaur ikusiko dugu. Komedia dan edo ez dan. Hau bai dela komedia, zurekin egin jendu dana. Ez, baina azkenean ez da zu komedia, zein da zu komedia bat, bueno, komedia izangoa parriten bau jendean, ze bestela ez da komedia, orduan gaur ikusiko de hori pixatez. Aupatxe beste duela mala urte zinemaldian estrenatu zen, eta orain ere zinemaldian, Agurretxe beste, mala urte eta gero zuek esan bezala. Hori ere, eh? Bueno, nik oroipen oso politxa dazkat. Hori galetan, a ber, bota. Gure lehen pelikula zan, bueno, horre gure txako izan zan tentsio askoko proiektua, zere, bueno, lehen largoa bere pixua daka, ez? Eta estrenua izan zan oso politxa, oso urduri genden, oso gaztetxoa ginen, da urduri genden. Ez esan. Eta gero, bueno, oso politxa izan zen, irabazi genula publiko ikusle gaztearen saria. Eta gogoratzen dut oso egun politz bezala Angelika Houstonek eman zigunean saria. Eta gu hartu genuen hola eta argazki egiteko eta ginen oso harro. Bagoitzalde bat egin gola. Horretzapen honak dituzue orduan. Bai, bai. Euskal Zinema gintzen... Ondo pasatze genuen garai hartan. Eta orain ere bai. Bale. Orain ere bai. Euskal Zinema gintzen mugarri bat izan zen, Aupatxe beste, zuentzat zinemagile bezala, sortzaile bezala zer suposatu du horrek? Ba hori, azkenean labur metraiak itetik entozen, eta lehen aukera luze metrai bat iteko, lehen aukera esateko gai ginela, zinea egiteko, eta suposatzen izan duna da, zineaz bizitzeko aukera eman digu horrek, eta bizi bat eraikitzeko, horren inguruan. Tartean, egin dituzue elkarrekin lanak ere bai, egin dituzue bakarka ere bai, Agurretxe beste lan hau nola joan da? Bueno, azkenean... Berriz ere elkartu gaitu, baina nik esan guk ez gehala, inoiz oso separatu ere ibiliztar, Ez dakizu ere. Bagoitza, bueno. Eta izan da, bueltatu, ez dakit, ezke ondo konpontzen geha, orduan, ez da esfuerzo ondirik egin behar elkarrekin lan egiteko, orduan oso natural bezala, berriz ere elkarrekin zaude. Ni goratzez, bere garaian, okerragoa zela, bakarka egin genuen lehenengo pelikula behitzen zinula hola, aldamenea, eta ez zela inorda, erabaki guztiak zurea ziala, ez?
Orduan, bueltatzera, elkarrekin egitera, ba, bueno, naturaltasun, ez? Elkarrekin hasi ginen. Gero, hortaz aparte, gu elkarrekin lan egitaz aparte, lantalde osoak errepikatzen du, ez? Egia da. Bai, aktoreak, aktore printzipalaz aparte, bigarren mailako aktore pilo bat, ba, bueno, gure aurreko lanetan, ba, lanen parte hartu dutenak izan dira. Azkenean, bueno, dalako pari bat bezala, ez, egite digutena, ba, pelikula hau egitea, eta nahi ginen konpartitu hori, ez, denon artian, ba, ba, bueno, lagun artian egin pelikula, giro oso onian egin dugu, eta batez be, somatzen gendun ere, ba, eskarmentua gehiago geunkagula, ez, hau indala marra urte baino, eta departamentu guztitan, ez, eta gu ere, sentitu geha askoz libreago, eta osoz, lotxagabeago, ez? Ba, erabakiak hartzerako orduan, ez? Lotxagabe, zentzu bai, honean. Zentzu honean ulertu dugu denok, lasai. Gero, beste aldaketa bat, oraingoan agurretxe beste Irusoin ekoiztetxeak egindako enkargu bat izan dela, ez? Bai. Kasu honetan, finantziazio aldetik, bueno, ba, arazo gutxiago. Bueno, arazoak finantziazioak bai, beti daude, beti. Beti daude, bai. Baina egia da, ideia beraiena izan zala, baina baitare... Bueno, 10 urte pasatzear zian haupatxe bestetik, eta esan zirten, zein zaize gaur egun egingo bagenuke, eta grazia egin zigun, erakarri zigun, eta oso libre izan geha kontatzeko gun nahi genuena, utzi gaituzte, hola, venga, eman da, segi, eta azkenean, bueno, enkargua da alde hortatik, baina, bueno, nahi deu nahi izan deu, normalean egiten dugu bezala xe. Gero, beste lagun bat izan duzuek Gidoi Gintzan, Nagore Aranburu bai. Egonda zuekin batera. Nagorek ze ekarpen egin dio? Bueno, Nagore Brinkolan elkarrekin idatzen genuen Gidoia, aparte oso laguna da, ba, bueno, zorkin laratzen ere bai. Elkarrekin, da, bueno, gero, ba, aktore zabezela ere ba, parte hartu du baiten moren pelikuletan, bai. Eta, bueno, ba, berakin, ze eman zigun, ba, gu Gidoia idazten kogaraia tokau zanean, ba, Telmo Zeuan dantzak inaztuta, ni amamaren oraindik, bueno, eman un mundu osotik, eman un bidai luze horren, oraindik, ba, bai, Neuskan Zinemaldiko, ba, gonbidapenak, eta, bueno, ba, eman zigun, ba, konfiantza, ba, bentsat gu, bentsat, gutaz aparte, norbait Gidoian, claro. Lanean zegoen, ba, konfiantza hori, ez. Eta, bueno, oso ondo moldatu geha, berezia izan da idazteko era, eta ondo. Azkenean hor gertatzen da, ba, bakarrik idaztea komedia oso komplikatu da, ez? Oso absurdo da, zu bakarrik hortar ez egiten. Oparre inaraztea zeure buruari ordenagailu baten aurrean. Orduan, bera alde bat ez zebilen, ni bestetik, eta behar genuen ba, pertsona bat ba, laguntzeko, ez? Bai nik alunen edo behar galtzunen, da hola ibiligea. Joste lanak egin ditu nagorek. Ba, bueno, denetik, batzutan erekin egin du lana, bestetan berarekin, eta ja bukaeran ja hirurok elkarrekin, eta bueno, aurretik, bai, hirurok elkartze ginean, hemendik joko dugu, hemendik, baina gero zenek aldu, zein da hon, zein ez da hon. Ongi etorria izan da nagoreren aportazioa orduan. Beti izan da. Beti. Bai. Bada pertsonai bat, agurretxe besten, Elena Iruretarena, Maria Luisak, kriston pixua du oraingoan. Bai, eske emakumeen garaia da. Eta, bueno, azkenean pelikula hontan egin duena da, ba, pixkat izlatu ze gertatzen nahi dan gaurko egoeran, ez? Patriziok alkate bezala bukatu zuen haupatxe beste, eta ziginan engideak inoazen, bueno, alkate izango da, ze gertatzen nahi da, gure inguruan hori begiratu pixkat, eta egin nahi izan duena da, pixkat bat jarri, situazio egoera larri baten, baina kontuan eukita eta gaur egun empoderamentuaren pilpilan dago, emakumeen paperaren pilpilan dago, eta beti pentsatu izan dugu, ba, bueno, ba, hobeto egongo litzatekela mundua emakume egongo balira gidatzen, eta hori da Maria Luisakin egin nahi izan dugu. Pisua daka eta gainera oso ondo egiten du. Horregatik, bai. Bai, oso egiten du pertsonai bezala, egiten duena onerako egiten du beti. Asier, Bergaran,
Bai, aupatxe beste, bai agurretxe beste, horrek ere zuretzat zer esan bereziren bat izanen du, edo ez? Bai, hombre, herrixan rodatzia polita da, ez? Bueno, hori ja aupatxe bestek markatu zuen, ez? Han, ba, grabo ginoan herri egokisa zarako, egokiena, egia bai. Da... Neri pixkal dotza pixkat ematen ziala, nera herria bai, rodatzea. Bai, batzutan ematen eta ez da, etxean jokatzeak. Eta zaiatu nintzen kanpora jugun da lokalizatzen ez dakit nun da, baina azkenean Bergara da. Bai, bai, bili ginen herri asko bilatzen da Bergara. Bergara bai. Ematen zuen, eman bertzun, ez dakit, ta, bueno, irudi hori ez. Berriz be, ba, herrixan jarrera izan da izugarri polita, bai udaletxe aldetik, herriko banda, bueno, bolkatu da gure pelikulan, pare bat pieza eurak jotzen dituzte gainera, pelikularen banda sonorako pare bat pieza, eta bueno, gero, jaten eman ziguten izugarri ondo, hartatxe elkartian, eta, bueno, ba, alde hortatik, bai. Ba, bai, kariñua, somatzen da, polita izango da, bihar jungo ga bertara aurkestera pelikula, bihar estrainatuko da Bergaran. Eskertzeko modu polita. Eta bueno, hori da gure nahia da hori ba, eskerrak emoti harrisai, ez? Gero, lehen aipatu duzue oso ongi portatu dela aktore lantalde guztia. Bai. Seguro? Bai. Bai, zerbait gertatu da? Agian Ramon Agirrerekin zerbait ere, lesio txikiren bat, edo... Etzan deus ere gertatu? Rodajean ez. Personajea kojoa da. Bai. Ah, horta zaizea. Hor utziko dugu, ezin dugu ba, besterik esan orduan. Bueno, ez, errena gizona. Vale, bueno. Ostiralean estreinatuko da, areto komertzialetan. Bai. Ez? Ez dakit baden norbait aupatxe beste ikusi ez duenik, baina balego agurretxe beste ikustera baldin badua, berdin-berdin gozatuko du? Nik uste baietz, eta asmoa gaina hori izan, ez, egitea pelikula bat bere hortan ulertgarria zena, baina ikusi badezu aurrekoa, ba kinuz josita dago, eta ja ezagutzen dituzu hobeto pertsonaiak, eta agian errezago eramango zaitu, baina asmoa beti izan, egin martzela, pelikula bat, hau petxeste ikusi dunan entzat, eta ikusi ez dunan entzat ere, ez. Eta alde hortatik, ez dakit asmatu dugu, baina nik uste jarraitu daitekela inolako arazoi gabe. Oan, ikusi badezu, ba, kinu askoz gehiago daude eta irrifar gehiago ingo ezu momentu konkretu batzutan. Pitsitsi ezagutze badezu, ba, bueno, ba, pelikula honetan ba, ez daukal aurrekoaren garrantzia, baina hor dago kinu bat da eta nolako gauzatxoak. Aupatxe beste, aguretxe beste, hirugarrenik bai? Jo, aurre gaizki gatu alda. Ez dakigu. Asmorik ez, mendik amala urtea igual, esaten maigute eta auskalo. Ez, prinsipioz ez dago ezer ez. Zua zer orain momentu honetan beste lan batekin zabiltza, Karmelerekin ez? Badu Venezuelakin eta zer ikusirik, loturarik edo ze, zer esan bai, diezagukezu? Bueno, a ber, hori da eskuartean datkaten lanetako bat. Bai. Ointxe bertan... Lanetako bat? Bai, porque nabilde Juan Mari Arzaki buruz dokumental Aran. Bat bukatzen, montajeaia aurreko astean bukatu neban, ointxe pixkate ikutua geratzen dira, soinua, postproduzioa eta hola. Eta, bueno, gero Karmele proiektua ba, aukeratu izan da koproduzio foroan, baina, bueno, da proiektu bat oso berde dagona, ez? Vale. Oraindik, bueno, tratamendu ikideoik ere ez dakagu, baina bai, bueno, dago Kirmen Uriberen elkarrekin esnatzeko orduak liburuan eleberrian oinarrituta eta bueno horre kontatzen da ba ondarruko familia baten historia gerra garaian herritik bota zituztenak eta bueno Parisen lehengo exiliatu zian da gero Venezuelan eukizaben bigarren exilio hori ez eta bueno ba nola ba koprodukzio foro hortan ba beste bide lagun batzuk bilatzeko aukera dagoen ba Hego Amerikakoak ba bueno horra bueno, ikusiko dugu orduan, ez? Bueno, a ber ze gertatzen da. Danaiko pelikula potoloa oso vale. Berde dago eta bueno, nik historian sinisten do, baina bueno, lan asko daukagu claro. Ondion aurretik. Telmo, zu iaz hemen izan zintugun Zurriolako butakan dantza filma hitz egiten eta jaso duzuela beste sari bat ere, bai? Eza sari bai, oraingoan? Bai, ba, posik, ez? Ibilbide sari, luzea bai, duretik? Bai, hor jarraitzen du. Hemen dikampo ikusten nahi da, gaur egun iparralde eta Frantzia osoan ematen nahi da pelikula, eta gustora daude banatzaileak, eta
ondo, beste bide batzuk egiten nahi da, aurrian bagoaz berriz ere Argentinara, ruta bat egitea Euskal Etxetatik, eta bueno, hori da beste opari mota bat, ez? Aukera hori eukitzea, diaspora osoan aurkestea juteko pelikula, ez? Noski. Lehen aipatu duzu, Asier, Brinkolan ere aritu zinetela, Nagorekin batera, eta bai. Euskal telesailak eta non daude? Hori galdera oso ona da. Erantzuna behar dut, nik galdera bota dut. Nik ere galdetuko nuke, nun da, baina ez daukat erantzunik, nik horrena ez. Nik uste dute penagarri xadala, porque telebista azkenean beti izan da, bai guretzat, gidoilari ontzat, zuzendari ontzat, bai aktore ontzat, zenolako kantera, ikaslekua, eta... Talde horretatik, pena ondisa da, porque guke momenturo zine egiten dugunok, behar ditugu aurpegi berriak, eta jendia, bueno, oitxuta, antzestera, eta geratzen da, ni batez, somatzen dut aktore munduarekin, bueno, lehen hobeto geunden, horre generazio belaundia handi bat egon zan telebistan eskarmentatua, eta bueno, hoiek dira gure referentziak, ez? Eskatu beharko diegu agian erakunde publikoei eta apustu sendoago bat guzti honen? Bai, eskatu behar da, eske azkenean telebista izan beharko luke sektore guztiaren epizentro edo, ez? Eta lehen esate ginuna, non trebatzen da jendea, telebistan espada, baina bai tekniko bezala eta aktore bezala, eta hori galtzen badezu, nola baite mosten da katea, ez? Nola nondik aterako dia aktore berrik, tekniko berrik. Eskoletatik bakarrik ez dira atako. Bai, langabezia handia dago sektorean orokorrean, ez aktorea bezala, ez da? Eta bai, badaude proiektua beti urtero entratzea, ziko diala proiektu bat eta gero geratzen da, orduan zerbait gertatzen nahi da hor, nik ezakitena eta ezin dut baloratu, baina egia da utxuna handi badola. Bueno, gaur Agurretxe besteren eguna dugu, estreinatuko da, ez horregatik buelta eman nahi diot, suposatzen dut komunikabidekin eta izanen dituzuela elkarrizketa pila bat, komunikabidekin zer moduz, ongi portatzen gara? Bai. Gu sei gaude hemen, kontuz, sei edabide gaude. Ondo portatzeate eta harreman ona daukau nire gertatzen da, eta zer pertsona da, guztago nagola kamara horren beste aldean aurrean baino. Eroso ikusten zaitu dut? Lotxagabetu ingalako, baina ez aurreko zentzuan, guaingo zentzuan. Oitzen aigea, amala urte pasadia lehenen galditik eta eskarmentu pixkatea badaukau ontan, baina bueno, beti ere olako eguna giristen dianen kostatzen jeikitza alare. Nik eskertzen dizut jeikit. Egin inberdezu eta egiten dugu, baina erosoago nabil atzian hori dudik ez da. Baduzu eola xelebrekerin bat edo, ze denek etzaituzte gu ezagutuko? Edo bai? Ez dute ez erresan nahi, baina ni badakit askotan gertatzen zaizkiela gauza xelebreak. Bai edo ez? Konfunditzen gaitu uste, agian. Ez dakit konfunditu edo izenak aldrebez bota eta... Nola, Asier Esnalda, Telmo Altuna. Abai. Eta Telmo galdera bat ingo izuz zuri eta mikroa berari jarri eta olakoak pasatu zizkigu. Baina igual nahi eta egiten dizu eta humorearekin relazionatzeko edo. Igual hori da. Ez dakit, horretziko du. Asier, gero beste kontutxo bat. Atzo egon zinen, Iruinak dokumentalaren estreinoan egon zinen. Ez, zer moduz? Noi, junitzen bildurra askokin. Abai? Ba, egizu zartik, dokumentala berez da ikasle, iparraldeko ikasle gazte batzuk, zineko taller bat egiten dute. Atzo, izan ziren gurekin horietako bi, Ekaitz Etxamendi eta Joana Dualde izan genituen. Hori da, eta bertan, bukatzen dute, bueno, dago Loik kamara batekin, grabatzen prozesu guztiri. Eta nire konbidatu zidan Loikek, jutera, bi ordutako taller txiki bat ematera, edo, bueno, bentset irakurri euren gidoia, eta, iritzia ematera, eta, bueno, pixkat aditu bezala edo, gonbidatu nien. Hori, gertatu esan ez dakit noiz, nahi memoria oso txarra daka, eta... Bagara bi. Zerbait dine bana aspaldi, ez? Eta aurrekoan iparraldian estrenatu zaben, baina nik ezin izan eban jun,
eta ez nekin zinemaldian zegoen, la orduan derrepende, ai ba, uste ponitzen lokiekin, ah, gardakau aurkezpena, eta orduan, bueno, derrepende, ba, jun behan itzan, ez? Eta jun itzan da esaten, aber, ze esan itunan. Bazindu ezen beldur horrekin. Bai, eta, bueno, isa da, ba, berak kariño askokin montatu zula pelikula, eta, bueno, ba, parte oso, baina, bainago pixkate gurran baten. Gira, abai. Ja, bai. Bueno, badakizu hortik, gero, labur metrai bat atera zela, bai. Ito. Ikusi nun, atzo, abian, hori, bai, pelikula eske, atzo esan ziguten, bi parte hartzaileek esan ziguten, galdetu jozu Hasierri, ea bai. Ikusi duen edo ikusteko bai. Intentziorik daukan. Ba, atzo gabian dago interneten, kanaldu bai. Den bertan dago sarean, eta gabian lehenengo gauza ikusi neban, ez, hori esan zan, da ondo. Ondo, bale, bai. Bale, ondo, ondo. Bueno, bukatuko dugu, gonbitea eginen dugu, 27 aurrera ere, areto komertzialetan badela Agurretxe beste, baduzue eskertza berezirik edo zerbait gehitzerik edo? Momentua duzu, zinea juteko. Gombitea orduan, zinea jo. Ba, gombitea zinea juteko jendeari, eta nik uste ondo pasako gula jendeak, eta merezi dula. Gio telebiztan jarriko urte urtero, hau patxo ez duzela, baina jun zinea. Jun zinea. Baina zinea, pantalla ondean ez da. Bai. Eta taldean ikusteko, be, bai, claro, lagunekin, da, bai, hori da. Bai, barre pixaditea. Barre pixkateitea. Bueno, Agurretxe besterekin bukatuko dugu, eskerrik asko hemen izateagatik, benetan, bikote. Zuei, eskintzegatik. Kosta egiten zaizula jaikitza esan duzu, baina nik eskertzen zaizut etorriz.